Eskerrak eman, bai soinuak musika eskolako ikaslei eta baita Lorratzak taldeari ere. Oso kontzertu polita eman diguzue eta. Bueno, emakumeen nazioarteko eguna dugu gaur. Eta zoritxarrez, oraindik parekidetasunaz hitz egiteko beharrean gaude. Baina zertaz ari gara parekidetasunaz hitz egiten dugunean. Gaur gaurkoz, emakume, gizon, ala trans izateari, aukera jakin batzuk atxikitzen zaizkio. Eta aldarrikatu nahi duguna zera da. Emakume, trans edo gizonezko izateak ez dukela inola ere aukera berdintasuna baldintzatu behar. Ez luke lan bera egiteko aukera ukatu behar. Edo ez lituzke diru sarrera txikiagoak edo handiagoak baldintzatu behar. Gaur, 3. urtez, emakumeak itzalpean eta isil-isilik egin duten eta egiten duten lana herriaren aurrean bistaratzeko elkartu gara. Andoaindarrek proposatutako emakumeak izango ditugu protagonistak. Kale jira, festa giroan egingo dugu. 8 mujeres propuestas por las andoaindarras, las cuales se pasarán el testigo simbolizando la solidaridad entre todas nosotras. Mesedez, lehen izendatua, Olinda, hurbildu zaitez, txalo batekin jasoko dugu. Venga, Johnny! Zukin gaurko olatu morea osatuko deu! Gaina, morez, etorri ze guapa, eleante! Hirugarrenez elkartu gara hemen Goiko plazan, herriko plaza nagusian. Plaza gutxi eta lan eta ardura handia izan duten eta duten emakumeak omentzeko. Martxoaren 8an, 8 andrazko izen, 8 andrazko talde omentzeko. Es ya la tercera edición de este Martxoak 8 emakume, que pretende hacer un homenaje, pequeño, pero de verdad, a 8 mujeres y por extensión a todas las mujeres de este lugar que han trabajado como ellas duro y casi siempre en la sombra. Ez dira itzalpean aritu diren denak, baina bagoaz urratsez urrats denak argitara ateratzen. Ateratzen kalera, ateratzen plazara, herriko plaza nagusi honetara.